Jone Gurrola naiz. Me llamo Ainara Abad. Soy David Esteban, soy socio compromisario del Athletic Club desde el año 2021. Yo decidí hacerme compromisaria porque considero que el club, el Atleti, es un club de todos, de sus socios, que es importante participar, tener un compromiso y poder tomar decisiones que nos afectan a todos y a todas. Zelan, bueno, klubaren erabakietan parte hartu, bazkideen ahotsa izateko. Pensaba que era la mejor forma para defender el modelo de club que yo quería para el Athletic, ¿no? Azken finean klub ezberdin bat gara, klubaren erabakietan parte hartzea oso garrantzitsua da, Athletic guztiok maite dugulako, baina maitasun horren artean badago zelako aniztasun berezi bat, orduan danak parte hartzea, oso garrantzitsua delako. En este club es importante hacerse compromisario porque a diferencia de otros, nosotros tenemos esa posibilidad. En otros clubes, solo las directivas deciden y nosotros podemos participar buscando el apoyo de otros socios y representándoles en las decisiones importantes que tomen. Ahora la verdad que en el último proceso ha sido súper sencillo, solamente con meter el código de socio y el teléfono, en media hora recopilé las 10 firmas. Konpromisario izateko behar duzuna da, zu aurkeztea eta 9 abalista izatea, beste 9 bazkidek beraien babesa emotea. Orduan bat batean lortu nituen, familian edo lagunen artean. Este año ha sido más fácil por una parte, porque en el txoko de los socios se puede hacer simplemente con el código y el teléfono del socio que te avala, y es más sencillo, pero es verdad que hay que solicitar a amigos, familiares, los compañeros de localidad hay opciones para conseguir los 9 avales. Siempre hay que tratar de darle representatividad al socio y la mejor forma de hacerlo es siendo compromisario. Al final no es lo mismo que una decisión la avalen, 50 compromisarios dando voz a 500 que la avalemos 300 compromisarios dando voz a 3000, ¿no? O más incluso. Animatuko nuke ahal dan jende gehiena aurkezteko, ze azkenean oso erraza da abalak lortzen eta lortuko dugu asanblada anitz bat eta klubean ditugun sentsibilitate guztiak agerian uztea eta erabakietan parte hartzea. Animaría a que todos los socios y socias que realmente sienten el Atleti y quieren participar, se hagan compromisarios. Es el canal por el que podemos tomar parte, decidir, nos afecta a todos y la asamblea es lo más representativo que hay.